dute. Utziko ditugu hemen, hala! Ostras! Hau ezin da egin. Gaizki egina dago. Egia da, trapukarietan handitu zaie eta zure etxetik pasatzen dira. Ja, hau ezin da egin. Trapukariak bai esan. Kaixo, egunon. Egunon. Ni Liguerraldi naiz, Eskalozen bizi naiz, eta nire etxea Lotxapean kalean dago. Eta mai eta aurki bat daukat. Pasa zarete hauen bila? Bai, noski beretuko dut noiz joango gara eskaletara. Maiatzaren 18an 12etan pasako gara zure etxetik. Ados? Bai, ados, etxean egongo naiz. Agur. Agur. Nor da? Trapukariak gara. Horretxe bertzen jaitsiko naiz.